bueno, elkarrizketa guztietan bezala joku bat prestatu dugu, baina abeslari bat izan da. Abeslari bat ekarri dugu gaur eta lehenengo aldia da, abeslari bat atorrena. Orduan, proposamen bat egin behar dizugu, Xabi. Nahi izango zenuke abestu zerbait, zertxo bait, hemen. Zure abestiren bat. Zuekaz bai. Bai? Gurekin bai. Prestatuko dugu zerbait ez da. Venga, prestatu dugu. Saiatuko gara, nik ez dakizu egingo duten, baina, bueno, saiatuko naz. Hainbeste sekretu ez, zerbait prestatu dugu eta. Ei, berandu egize gaur ere, ez dakit ez da zer duden, baina edo zertarako nago prest. Berdin biolekuak, ordua edo egunak, niretarrekin banago beste behin. Hola ze gustora nago, ez dut eskatzen gehiago. Itxasoko aizea lagunen artean pare bat. Ei, hola ze gustora nago, ez dut eskatzen gehiago. Itxasoko aizea lagunen artean pare bat trago. Tiririn, ei! Papa! Oso ondo, Xabi, eskerrik asko.